Eta agurtu bezagun gure bide laguna, Tibalt, kaixo, arratsaldeon, haizu gaur otsailako 28, nazioarteko gaixotasun arraroen eguna, zuk ere gertu xamar ezagutzen duzu edo bizi duzu gai hau antza, Tibalt, kontatuko diguzu zergatik? Bai, nire anaia da gaxori dagoena, gaxori edo sindrome edo, ja aipatu duten bezala, askotan, claro, ez daukazu diagnostiko hori, orduan ez dakizu zer den, zehazki ez, baina hori nire anaia jaiozenean, nahiko ondo jaiotzen, ja 2 urte ingurura iristen ari zenean, ikusi zen, bere garapena ez zela normala esango dugu, eta ordutik aurrera, hipotesi asko egon dira, hasi autismotik, Tourette sindromea, Aspergerra, baina azkenean hipotesi izatetik, gero beti deskartatzen bukatu dute, ze azkenean nire anaiak sintoma asko dauzka, gauza ezberdinenak, baina oraindik medikuek ezin izan dute lortu, esatea hau dauka, edo zerbait zehatza daukanik ezin izan dute esan. Eta aprobetxatu nahi dut, bihar 23 urte beteko ditula gure morroskoak, eta hemendik zoriona goton. Begira, ederki. Bueno, Tibalt, ikusten duzu, elkarteak badirela horrelako gaixotasun arraroen inguruan bizan lan egiten dutenak, horrelako horik zuk ezagutzen duzu inguruan, edo kontakturik baduzu? Bai, nire anaia ibili izan da, hasi gautenatik, bere garaian autismoa izan zitekeela eta pentsatzen zutenean gautenakin eta ibili ziren. Gero gaur egun Marea Urdina izeneko mugimendua dago, berak lagunak dauzka hor, azkenean baita zailtasuna ditu duzten lagunak, eta naiz eta berak ez eduki autismo diagnostikaturik, bea Marea Urdinekokin eta gustora ibiltzen da. Eta bestalde aipatu nahi baita ere Txolarte izeneko ekimena, hauek dira azpeiti inguruko gazteak, eta hori juntatzen dituzte gaixotasun ezberdinak dauzkaten pertsonak, gaixotasun arraroak izan edo normalak izan, eta azkenean ekimen edo ariketa ezberdinak egiten dituzte, dena batera juntatu, eta ez dakit, kontzertu bat ikustera joan, teatrora joan, eta ez? Horrean, pixkat ezautze dut, bai.